Batzuk ezinezkoa dela diote. Gauzek bere horretan dihardutela, alda ezinak direla. Denbora galtzea dela. Gure ingurua horrelakoa bada, zerbaitengatik izango dela. Batzuk diote, ezin dela ezer aldatu. Badago hala ere, dena berdin jarraitzeari aurra egiten dion jendea. Jende zoriontsua nahi dugu herri libre batean. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi. Etorkizuna hautatu, ez besterik. Eta horretarako, zu behar zaitugu. Zu, eta zu, baita zu ere. 300 lagun behar ditugu Gasteizko kontsulta antolatzeko. Erabaki. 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 Bi 2018an Gasteizen erabaki nahi dugu. Emaiguzu eskua. Eman izena.